Gure proiektuak zerikusia dauka pixka bat ba, menpekotasuna eta adinaren erronkarekin zerikusia daukan programa bat da, proiektu bat. Eskualde honetan apostu estrategiko bat dago errehabilitazio robotikoa, laguntza teknikoak eta bueno, ba, azpisektore horretan lan egitekoa eta enplegua sortzekoa. Eta Gipuzkoa Laben programan aurkeztu genduen onbizi proiektuaren bitartez pixka bat saiatu geana da aurretik teorian landuta geneukan rehabilitazio robotiko eta laguntza teknikoen inguruko formakuntza edo material bat pixka bat ba, praktikara eramaten. Esperimentazio fase bat martxan jartzen. Orduan, bueno, ba, oso aberasgarria izan da, ze albidetu digu proiektu honek nolabait paziente errealekin esperimentatzea sistema robotiko berri hauek, hemen Foru Aldundiaren laguntzaren bitartez ere martxan jarri genduen laguntza tekniko eta sistema robotikoen zentru honetan. Eta bueno, ba, lehen emaitzak eta lehen ondorioak ateratzeko ba, oso baliagarri izan zaigun proiektu bat izan da. Gainera, hortik ateratako ondorio guztiak ba, aurreko material horretara, teoriko goadan material horretara gehituko genuke eta poliki-poliki ba, bueno, ba, formakuntza material bat osatzen goaz ba, sektore berri honetan, ez? Rehabilitazio munduan.